zuzenean. Haupa, egunon, nire izena Gaizka da, Audience taldean jotzen dut, eta hemen gauz, Durango kasokan gure 3. diskoa aurkezten. Eta, hemendik aurrera badekugu intentzioa hemendik kanpora urtetako, badakizuenez, agian ez dakizue, baina gu gara ingelesez abesten daben euskal talde bat, eta badekugu gogoa hemendik kanpora ateratzeko, ingelesak emoten dozkun aukerarekin, eta, badekugu aukera bat, Frantzian aritzeko, euskal jai baten, unibertsitate batean, baita ere Gernika Alemaniako herri batekin anaituta dagoen esfortzemekin sortu zaigu aukera Alemaniara joateko jotzen, eta ia danok ikusten garen laster, bai Euskal Herrian eta hemendik kanpora. Eskerrik asko dan hori. Eta zelan lortu dezakete diasporako kideek Audiencen diska? Audiencen diskoa lortu nahi da benedonok, sartu daiteke www.weareaudience.com webgunera, eta bertan e-mail bat bidaltzen badozue, gu oso pozik egongo gara munduko edozein partetara gure CD-a bidaltzeko. Bale, eskerrik asko.